Badator korrika herri bat mugimenduan. Badator korrika 2500 kilometro baino gehiago egin eta gero Euskaren aldeko lasterka hemen Euskal Herriko hiriburuan amaituko da. Eta gu, Burlatako udaleko kilometroan gaude, 2522 kilometroan, eta Iruña barna ibiliko da korrika azken egun honetan Kriston Festarekin amaituko da korrikarren 20. edizioa. Eta Burlatako alkateordea eta alkatearekin, ez? Zen moduz? Oso ongi. Urduri. Urduri zaudete, zuen kilometroa hor dago. Bai. Pres hartzeko? Pres hartzeko, bai. Burlata cada día más euskaldun. Bueno, eso sí, ahí es correcto, efectivamente. El otro día vimos la corrica chiqui que hicisteis aquí en Burlata y muchísimos críos y crías. Bueno, a mí me dijeron que yo esa noticia no la conocía, que es la más importante en cuanto a número de Euskal Herria. Alucinante izan zen, eta gaur, ze plana gaurko? Printzipioz hemendik korrika egin, eta gero Iruñan, ospatuko dugu. Azeredua ematen duzuen egunero! Txipitxapa! Eta nun dago korrika? Pues ez daki, nik uste du ja Zabalgunean. Eta zuk eraman behar duzu? Nola eraman behar duzu? A ber, nola egin behar duzu? Nola egin behar duzu korrika? Zuek hartu behar duzuen lekukoa, baiet? Bai. Eta ze sentitzen duzue? A ber, nola zaudete lekuko hartu behar duzu? Bai, orain pixkatu guritasuna gainera lehenengo aldiz, así que primeran. Eta noren izenian edo zen duzu? Gaztetxetik gatoz. Zuek festara zatozte, baina aldarrikapenen bat ere baduzue. Ze aldarrikatu behar duzu? Ia, medikuk eta pediatrak errotxan, euskaraz lortuten baditugun. Zebagu esara, euskaraz mintzatzen diegu, baina gero azkenien bazkara ez dugu elkar ulertuten. Egunon! Kaixo? Nola daramazu eguna? Oso ederra, gainera eguraldi ederrarekin bat pentsa. Nik ez nuke esango lanik dela. Hau da, kriston poza guretzat, euskararen aldeko festa bada. Nundik antzatozi, a ber? Ermutik. Urduri, gaur bukaerarak. Bai. Apa korrika! Bueno, pinpili pausa bat daukagu hemen. Bai. Zerta etorri zarela hola? Ekarri nabe. Ekarri? Bai, endaz bakakarrik etorri. Zure lagunak? Aizak, hiru aizta eta lenguzinia. Bueno, eta nondik zatozte? Bintxe berdan Donostitik, baina Bizkaitarra gara. Osea, egin duzue asteburu plana totala. Bai, egin du eurek. Ni engainetan dator.
zoazte, nola zoazte? Korrika beste dela da! Ja, egin duguk, gure egin du, jazta. Estorega goiztutatik an. Goiztutatik an etorri zarete? Goiztutatik an, bai ez? Eske, aurten goiztutatik ez da pasa korrika. Ez da pasan, egin da herrin korrika txikia, Atzo ibili ginen lasterka goiztutan, bai ez, nahi? Eta gaur hemen, Eta gaur Iruña, oso ondo. gaur Iruña. Claro, datorren korrika ziurtatzen dugu goizetatik pasatuko dela. Bai, ala bai. A ber, Ez duzu aldapa gogora igo. Bai. Hau da trampa, Hau ez da korrika egitea. Bueno, egin dugu egin beharreko guztia. Bai, nondik izatazte? Noinetik, Iruñera joan, eta, bueno, pues, pote batzuk hartu, lagunekin, eta, bueno, espatzera, eguna zoragarria dugu eta, Hoi da. Bera, umeekin. Oso ongi. Venga, gora korrika, gora nahi! Zuek zer esan nahi duzu? Pasatu dugula oso ongi, euskararen alde egiten hau. Ekizu zer ikusi dudan? Pirriz eta porrotzen furgoia edo kamioia. Pasa da hemendik. Baldago gaur pirriz eta porrotz Iruñan. Dut baietz. Hombre, noski baietz, ikusi ditut nik, kamioiarekin ikusi ditut. Venga, animo bestera etzarete helduko, hala! Aio! Jende asko dago hemen ere, Baratxurien plazan, baina hemen ez dugu kilometro aldaketarik ikusi. Ea zertan da biltzan. Zuek zetorri zarie, korrika itera, edatera... Guia berez korrika egin dugu. Orduan etorri gara, korrika egin eta etrago bat hartzera. Bat, Momentuz bat. ze sorrarazten dizu korrika. Pues unkituek gaude, azkenean bada 2 urtetik behin, hau bizitzeko aukera, eta ja prest, egin dugu korrika bertutoki batzutan ere bai lehenago, eta ja azkereko bultzada hau emateko ja gogoz. Ze etorri zarie, korrika itxera o trago bat hartzera? Dana, korrika itxera eta trago bat hartzera. Morigondo pasetan etorri gara. 22 minutu, Sarasatera iristeko. Bagoak! Aparte de la fiesta de hoy, ¿qué reivindicamos aquí? Bueno, pues en principio el acercamiento, y después todos a casa, pero ya, ¿vale? Lekuko hartu behar duzu. Bai, noski. Eta nola zaude? Kontent, ni Baionakoa naiz, deia egin ditut kilometroak usaritzetik. Eta hor, presoentzat, eraitarentzat, gaur hemen kilometroa iteko eta burura arte, Hala, bukatu arte korrika. Nik egiten dut Josetxo Alizkurerentzat. Aitxa. Bai, aitarentzat. Plazer handia da, eta errebindikazioarekin lotzen baduzu, askoz, bai, hori zen. Rengo korrikan presoak gurekin. Hori da, guztio batera ingo du, hori bai. Haiek hartu beharko dute lekuko aurrengoan. Aurtengo mezua ezagutzeko unea heldu baita. Hemen dago mezua eta orain adituko ditugu mezuaren egilearen hitzak. Hementxe, gurekin Joseba Sarrionandia. Alfabetatzearen, euskalduntzearen, ikastolen, euskara batuaren, literaturaren, prentza idatziaren, irratiaren, telebistaren eta korrik askoren ondoren, azken 40 urteotako biziberritzearen ondoren, euskararen aldeko mugimendua egonkortuen egin dela esaten da. Normaltasunaren alde aurrera pauso handiak egin eta
normalitate moduko batean lasaiturik edo trabaturik gelditu dela euskeraz bizializateko asmo kolektiboa. Euskararen alde egitea normaltasunaren kontra egitea da oraindik. Aukerak eta maukerak egin behar izaten ditugu euskeraz bizi nahi dugunok. Belaunaldiak daramatzagu beti gora elkartzen eta ekiten erresilientzia honetan goiti bera ezartzen zaizkigun lasaigarri kulturalak eta traba politikoak gainditzeko. Badugu motibo bat, badugu altxor partikular bat balio unibertsala duena. Ispilu batean bezala islatzen dela bizitza hizkuntzan. Hizkuntzan ikusten du bere burua edozein pertsonak zein komunitatek. Oharkabean bada ere, eta hizkuntza kaltetua, ispilu apurtua bezalagoa izaten da. Hizkuntza bat desagertzen denean, mundu guztia galtzen du, bizitza ikusteko eta azaltzeko modu berezi bat. Balioa du norberarena denean eta beste batzuena denean ere bai. Euskara beste hizkuntzak bezala altxor universal bada, denona delako, agortzen ez delako eta doainekoa delako. Denona da, dena privatizatzen ari den sasoian. Ez da agortzen erabilizkero, gauza gehienak erabilizkero bota behar izaten diren egunetan. Eta doainik erabiltzen dugu, gehiena ordaindu behar izaten denean. Euskara noranahikoa da, baina gutako bakoitzaren baitan dago. Lapur altxorra baliz bezala edukiko dugu zulo ilunen batetan eskutaturik, konturatzen zara goizetan ohetik jeikitzean esti tanta gozo bat bezala senti dezakezula Espainetan. Bosteunda 57 kilometroren ondoren iritsi da korrika Iruñera. Korrikaren 20. edizioa hemen amaitu da. Zarasate pasabikoan, Iruñan, Euskal Herriko hiriburuan. Korrika amaitu bai, baina festa lehertu egin da. Eta ze gehiago gehituko diogu honi orain? Gora eka, gora korrika, gora Euskal Herria Euskalduna!